Arrigorriagako udalarentzat importantea delako euskeraren bultzatzea, baina baita ere euskera sortutako eskaintza kultural bat egitea herria, eskaintza hori laguntzea eta edatzea. Hori baita gure helburu estrategikoetako bat euskera arloari dagokionez. Hain zuzen, nabarmendu nahiko nuke nola jasota daukagun legealdi honetako gobernu planean, 36. neurria bezala. Berriki, baita ere loraldia jaialdia izan dugu, beraz, orain bigarren aukera bat daukagu euskal sorkuntza horri plaza bat eskaintzeko herrian, eta ostera jaialdi hau, ostera 2024 jaialdia euskera mundu oso bat kabitzen da lelopean aurkeztera gatoz. Izen hori dator batez ere, nolabait erantzuten geroz eta pluralagoa eta geroz eta anitzagoa den gizarte honi ez, eta horren bitartez ere euskerari aniztasun horretan eta pluralidade horretan lekutxo bat egitera gatoz. Bizi dugun aniztasun horri aktibazio bat ekartzera dator jaialdia. 4 egun hauetan luzatuko den jaialdian, askotariko eskaintza edo askotariko publiko bat erakartzeko aleginean ibili gara, ez? Batetik, musika eskaintza egongo da, Gari eta Maldanbera egongo dira larun batean. Ostiralez bakarrizketa saio bat antolatu dugu Julen Portillo, Anton Telleria, Esti Curiel eta Iker Plazaloarekin. Igandean familientzako eta haur txikientzako ikuskizuna izango dugu, Magi Pirata antzeslanarekin, eta horrekin batera baita ere euskeraren erabileran eragiteko solasaldi bat antolatu da ostegun arratsalderako, eta ostegunean gurekin izango ditugu Lutxo Egia, Jon Maia, Joldi Beristain eta Kike Amonarriz. Eskerrak ematea Arrigorriagako udalai, Ostera Kultur Festivalean egoitza izatearren, aurten Balmase da Arrigorriagan da abadinon ningo dau geldiunia Kultur Festivalak, Euskalan mundu oso bat kabitzen da, ipatu da mouen hori dauko izenburua, eta azken finean da erakustaraztia euskeran ekosisteman danetariko kultur jarduera kabitzen diela. Kultur Festival hau ja hasi zan Balmasedan, urrian hasieran izan zan, han flamenko ikuskizuna, Jan Lester, besteen bat ekitaldi egon ziren, eta modu arrakastatxuen hasi zela ipatu behar. Eta oin dauko bigarren geldialdi hau, Arrigorriagan, ipatu dago moduan, azaroan 7, 8, 9 eta 10. Kultur Festivalan barruan, behintzat guk Euskaltzaleen topagunetik, nahiz eta Arrigorriagan, solasaldi ziklo bat antolatu dugu, solasaldi ziklo hau osotasun baten barruan ikusi bida, nahiz eta Arrigorriagan bat izan, baina hirurak elkarren arteko lotura dauke. Lelena Balmasedan izan zen Euskara bihar, nola azken finen solasaldi zikloa dauko, etorkizuneko euskalduntasun berri bat irudikatzea asmo hori dauke solasaldi zikloko 3 solasaldisek. Balmasean izan zen Euskara bihar, nola kudeatu hizkuntza aniztasuna, eta horre onzien Xabier Ayerdi, Bou Bakardiuf, Andrea Geusmith eta Laura Penagos. Oso interesante izan zen, azken finien tratatu zen geixe zen apur bat kanpotik Euskal Herria bizitzera datozen gero da geixo dienak eta etorkizunien are geixo izango dienak, euskara nola urbildu edo horren inguruko solasaldixe izan zen. Arrigorriakoa izango da ipatu da moduan nola aktibatu erabilera. Arrigorriagako udala beste, ez tozu ipatu, baina beste prozesu baten bibili da, batera jauzi izeneko prozesu baten, hain justu be gai horren inguruan, euskeran erabilera nola aktibatu herrixan, eta horretarako, Kike Amonarriz, Jon Maia, Lutxo Egia, eta Joldi Beristain. Joldi Beristain aktorie da, eta Lutxo Egia, esatu bi honek aipatzen dut, Kike Amonarriz da Jon Maia, nahiko esaguna dielako berez. Lutxo Egia ipatuko nauke bereziki Euskaraldian iturrixe bera balako.
Lutxogiak inzauen lasarten oindala Euskaraldia hasi baino lehen halako esperimentu bat, zala ez dakizen bat egun ez oin ez goratzen, Euskaraz bakarri bizitziana. Orduan, Lutxogia solasaldi hontan egotia be, oso iruditzejat oso plantel egokixe dela Euskararen erabilera nola aktibatu aztertzeko. Eta, ez dakit interesakoak zuen, baina badinon izango da, nola Durangoko azoka da, gero izango da, kulturgintzan bihar azterketa, nola sustatu kultur saletasuna. Eta nonintzan beita, Joseba Sarrionen dia, Leire Vargas eta Eneko Sagardoi ongo di. Hori, solasaldi zikluai da okizionez, azpimarratzea gure dauke, guretzat kultur festivalan barruan garrantzitsu dalako. Ziklu hori. Eta Arrigorria gara kultur jaialdizan egitara ura jetxiz, ipatu da moduan, hasiko da ostegunien mainguru horrekin, gero bakarrizketa saioa gongo da ostiralian, hor parte hartuko da Anton Telleria, Julen Portillo, Iker Plazaola eta Esti Kurielek. Aldaketa bat egonda, lehen beste izen batzuk azen, baina hor Anton Telleria berak edo, Julen Portillo berak, irutzejat emankizun interesgarri da Arrigorriako herritarrentzat oso erakargarri izen lehikien emanaldi badala. Larun batien musika emungo zaulekuak, ari da Maldan beranen kontzertuakin, eta igande goizian Madi Pirata aurre eta familientzako ikuskizunak borobilduko dau kultur festivalan egitaragoa. Aldarri bat eta gonbidapena herritarre itxia, iruipena daukat, eta ez da Euskal Herrixen bakarri gertatzen alde guztietan, badabilela joera bat gailentzen, eta da eventismoa. Hau da, evento handixak, BBK Festivala dala, azkena dala, beken itxendien makro festival, horrek sekulako arrakasta dauko eta barrez, kulturgintza herriko jauak edo aproba esumiaua, ez dakit desagertzen, baina hor badabil sekulako fenomena bat emuten da. Horrexatik nik, gonbidapen naitxia herritarrei, bat babesteko, holako kultur proposamenak, eta bereziki gaztiei, esango nontzieke, doan dan, babesteko olako proposamen kulturalak, precisamente ez horren kontra, baina ez daigun dana itxi o garrantzi xaemun, kulturgintza oso esparru zabala da. Eta hoen gabitz oso niretza behintzat ikuspegi partikularra da. Fenomeno hori oso kezkagarri iruditzejat. Hau da, evento onditara bi urte lehen hau, sarrerak eta erosten dira guzti hau, eta barrez gero ikusten dugu, punta-puntako, bai musikan, bai bestelako disiplinatan, punta-puntako artistak izan lehizkienak apenas erakartzen dauzela 30 lagun, euren eman alditara. Eta hori iruditzejat oso kezkagarri dela, eta horren kontra itxeko, horren kontra edo, aprobat nik herritarrei gonbita itxia, mesedez babestu da itxien, hau da, ez dau, peti bat beharrezkoa da, gatibu bat bekene ondain, 3 egun, ez dakit nola esplikau, hori musika ideo kizionez, baina disiplina guztitan gertatzen da. Eta osteran, helburuetako bat, hain justu beho ixe da, herritara ekartzia bat, hirigunetatik ataratzia, gero da, evento fenomeno hori emuten da, eta baita emuten da, gero da, konzentragoa kultur proposamenak hiritan, hirien baliabideen inguruan da hirien barruan, esparru barruan emutia da. Iruitze jako olako kultur festivala herritara eramatia da oso potentia dela.